ba Espainiako situazioa oso oso zaila da momentu honetan, ekonomia aldetikan momentu gogorrak ari gara pasatzen. Eta horregatik jokalari asko ba beste herrialdetara joaten ari da futbolean jokatzera eta arrazoi nagusia hori izan da, ez? Ekonomia asuntoa. Ba, egia esan ez nekien ezer, ez? Esloveniataz. Esan zidanean nire representanteak esan zidanean honea etortzeko esan nion ez nekila ezer esloveniataz eta pixkat arraro egin zitzaiten, baino erabakia hartu nuen eta oso pozik nago. Ba, ez nekien, ez? Ze jokalari zeuden, ez? Bakarrikan Estebano Bizralean jokatu zuna eta bueno, guain zuk esan dira zuna Zahovic, baino enun inor ezagutzen. Ba, lagunak eta familiak esan zidaten, ba aurrera egiteko, ez? Aukera politia izango zala eta bueno, esperientzia bezala ere ba oso eraginkorra izango zela nire bizitzan eta bueno, aparte futbol aldetik begiratuta ba aukera polita ere bai. Hasieratik sentsazio honak eduki nitun, ba hiri aldetikan hiri oso polita eta lasai eta bizitzeko toki ona delako eta bueno, gero ekipo aldetikan bai, ba ekipo ona jokatzeko futbolean, estadio politarekin eta bueno, ba gauza guzti hauek esan egin induten ba ona etortzea. Ba futbol aldetikan Espainiako futbola ba intentsitatea handiagoa du eta taktikoki hobeto jokatzen dute hemen, baino hemen jendea kalitatea eta teknika oso ona dauka, baino utxune bat baldin badago hemengo futbolean ba taktika da, ezta? Ba, hitz egiten hiru hizkuntza hitz egiten ditut, euskara, gaztelania eta ingelesa apur bat. Lehen hitza ikasi nuena uste dut izan zela Oktoberdan. Ez dakat hitz favoritorik Eslovenian, netzako hizkuntza zaila da, nahiz hitz batzuk ari nahi zen ikasten, baino ez dakat hola hitz favoritorik. Ba, egia esan, nire gauza atsegin edentakoa, ba, hemengoa alimentazioa, ez, janaria. Pixka bat sorprenditu egin dit, ez? Ez delako oso askotan kanpoan ondo jaten, baina Eslovenian egia esan oso ondo jaten da. Ba, nire arazo nagusia hemen hizkuntza, ez? Askotan entrenatzaileak edo jokalariek beraien artean hitz egiten dutenean, ba ez ulertze hori, ba batzuetan zaila egiten da, ez? Eta ba orokorrean hori da gauzarik zailena hemen egiten zaiena. Ba, irabazleak izan dira Maribor, Olimpia, Koper eta beste biak ez dakizkit. Ez dakit hemengo presidentea. Esloveniako populazioa ez dakit zein den. Ljubljanakoa bakit 200.000 eta 250.000 dela, baina ez dakit Esloveniakoa. Diferentzia nagusia niretzat ba integrazio garaia da, ez? Hemen
euskaldunak beti errezago integratzen dugu jendea eta hemen ba pixka serioak dira eta hotzagoak pixka bat. Eta gauza berdina ba bueno, euskaldunak eta eslovenoak ba lana gogor egiten dutela. Ba ezakitzen den hemengo janari nagusia edo ezagunena. Askotan restaurantea joaten naiz eta ezakitzen jartzen duen eta horregatik ba ezakitzen duen. Ba ezakit goratzen naiz partioa nioreno musika jartzen zuela Raduikok Esloveniako musika eta bueno, niretzako atsegina zen da eta gustatzen zaiten. Ba, nire lagunak eta nire neska ba, eraman dituen Ljubljana, bueno, Arrena hiriko zentrora. Gero lago Bled izeneko laku batera eta gero ba hondartzara, ez? Koper, Porto Roig eta horrelako horro ondoan dauden hiri txikiak. Ez, ba, noitutan hausia horrela, ba, bakaletikan gurutzatzean, behin zebrabietik egin beharrean, ba, normal ez, egin nuen kruzatu nuen eta polizia gelditu zian, baina, eta, bueno, DNI-a eta eskatu zian, baina, bueno, etzen ezer pasan. Normalean bizitza lasai egiten dut ez, beti arratsalde bat edo eguna jai dugunean, ba, zentroa joaten naiz, kafe bat hartu eta irakurri eta asko gustatzen zait irakurtzea eta baina beti bizitza lasai eramaten dut ze urrengo egunean ba beti entrenamentua daukagu edo partidoren bat. Ez daukat hola izen berezirik ez, batzutan Sara edo olako mozketa bat egiten diate abizenean, baina bezala ez daukat olako hitz arrarorik. Bai, ba, batzutan bakarri bizi naiz hemen, neska etortzen da askota, baina bueno, bea ikasten ari da han eta joan etorriak egiten ditu ez, baina bakarri bizi naiz bai. Bai, faltan botatzen ditut ez, batez ere nire neska, nire gurasoak eta nire lagunak ez. Ez da erresa beste nazio batera joatea eta bakarrik batzutan bakardade hori sentitzea ez. Ba, esan genioke, ba, Eslovenia eta Euskal Herria antzekoa direla ez. Mendi asko dituzte biak eta ez dago diferentzia handirik, ez? Hotza egiten du, beroa, eta bueno, Donostia, ba, esango nioke oso polita dela, eta bizitzeko, bisitatzeko, ba, hiri polita. Ba, munduan ezagunena pertsona, ba, Xabi Alonso izango da, ez? Jende guztiak ezagutzen du Real Madrid, eta horrek, ba, popularitasuna handia ematen dio. Ez da diferentzia asko, ez? Nik uste dut ezberdintasun txikia dagoela prezioetan. Eta bat merkeago izango balitz, nik uste dut Eslovenia izango letzik. Ez, enuen Eslovenia eta dokumentori azeptatuko ze... Eta, bueno, beti Euskal Herrian bizitzen naiz eta Euskal Herritar sentitzen naiz eta horregatik ez duke onartuko, ez? Ba, agian urte asko elamango banituen ben, ba, agian bai. Ba, ikusi duten deportea bakarra izan da futbola, ez? Agian... eskubaloia ikustera joango naiz, nire laguna handagoelako jolazten, baina oraingoz behintzat futbola bakarrik ikusi dut.
Ba, orokorrean ba oso emakume polita daude, ez? Diferentzia nagusia ba, hemen ba, rubia direla eta han gehiago ba, morenak, ez? Baina hori da diferentzia.